daude bi kontenido edo bi eduki batez ere agertzen dirala jolas librean edo psikomotrizidadean, eh? Batez ere dala kontentzioa edo afektibidadea beharra, bai, hori badakizu asko zenbat aliz etortzen zaizuen aurrak, eh? Zer, nahi dut hau, behar dut hau, eh? Edo goxatzeko edo kontentzio horretarako beharra, eta gero beste bat ere oso importantea dela agresibidadea, eh? Pixka bat ikastea jolasten barnean dagoen indar horrekin. Eta agresibidadeen atzean dago, nik ikasten badut agresibidade hori modu batean jolasten agresibidade horrekin, pues ere ikasiko dut afirmatzen, nire lekua bilatzen eta asertiboa izaten. Orduan indar horiek ere oso importantea dira guk ulertu behar ditugu eta jaso behar ditugu beti aurraren errespetuarekin o aurra entzunda. Zergatik esatut hori, zen batzutan konturatu behar gara afektibidadeen behar askotan gurea dela. Eta gure askotan joaten gara aurrengana musuak ematera edo egitera ere bai, ez? Nun gaude. Gu gaude disponible, accesible eta etortzen bada jasotzen dugu, ez? Piskat inbazio hori gabe, eh? Eta ere importantea da zen agresibidadea bada bizi pulsio bat, eh? Bada oso importante agresibidade gabe, ba segurazki espezie bezala esginateke hemen egongo, baina ere oso importantea da aurrak ikas dezaten minarik eman gabe jolas hoietan erregulatzen eta ateratzen, ez? Orduan importante ere kontzeptu horiek.